Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanale, ongi etorri berriz ere World of Warships neguko ekitaldi honetara. Eta bueno, jokoa egin denez Rusian eta ez Euskal Herrian, hemen Bizar Zuri da protagonista eta hona hemen 8. tierreko itsasontzi berria, Yumi Hari, Japoniarrako arasatu lerro berrikoak eta joango gara estrenatzera operazioetan. Behintzat horrela diru apur bat irabaziko dugu eta esperientzia gehiago. Eta gero jarretuko dugu beste itsasontzi batzuetakoak, agian Iguamirekin tier bederatzikoa dela errekurtsoak izan alizateko eta bar. Eta ea mapa tokatzen segun azteko zuzeneko hau. La frontera. Vale. Itxarotera apur bat. Eta joango gara arroka. Hortara hori tiroak egin alizateko itsasontzi etzaiei. Ah, vale. Vale, zonalde honetan ongi ongo gara. Batez ere tiroa jasiko ditugunez aurrez aurre gutxiago sufritu. Orain itxarotera. Asmatzen du. Hasi gara primeran. Bat ere ez asmatzen. Bueno, lehen partida da. Bueno, esatu gaitezen aliketa hauekinen egiten.
bateria. Ziudadela bat, ez da batera gaizki. Ega ematen dion. Ez Ciudadela. Bueno, agian sorte apur bat ere izango da, bueno, batzutan jokoak, sorte egunak eta bare ematen dizkiz. Eta gainaren sendatzen ari gara. Guegu erabili beharra sendatzen. Gaigoa edo. Batzen dugu, ezagun nuke baiet. Ba ez. Ez nago asmatzen ari. Vale, en internet joan da pikutara, oso ondo. Aupa, No, ez gara hortik mugituko.
長の諸君、輸送機体が到着した。避難を開始する。工場が完了し、輸送機体がロマン基地から離脱するまで飛行場を防衛せよ。攻撃機体を支援せよ。遠方に敵艦を確認。対空支援を求む。無理だ。戦闘海域内に敵空母を一隻発見した。奴を撃沈せよ。観測機発艦。偵察情報が必要だ。A ver. 観測機起動中。Ya mate, tío. Ez badirudioren jokoak ez duela nahi.対応完了しました。警戒せよ。敵の通信を傍受した。我々の襲撃地を妨害すべく敵の駆逐艦隊が出撃した模様。奴らに襲撃地を占領されてはならない。敵空母を発見。Bueno, sendatzera. Dunkerkesak zer da bilen hor. Baina, bueno. Azken aldean ez dagoaz asmatzen ari.
前方から魚雷接近。よくやった。修理基地はもう大丈夫だ。Su arena ahora se va a dar un X, 残り5分です。対応完了しました。Vale, asko sufritzen du egaletik eta aurretik. Estando en modo... 警告、戦場に火災を確認。Bueno, berdin da. Izumorekin. Edgar. Den aurrera. Eta gero agian kontenedoren bat irekiko dugu. 総員配置につけ。待機中です。 Lo hacen estilo a estilo. Ay. 敵を発見した。敵戦艦発見。
Bueno, eskin apur bat eman didazu. Gainera ekitaldi honetan tier bost eta bederatzi bitartean ematen dizkizute rekurtzoak. Tier bederatzi sortzi zazpi uste dut, edo tier bederatzi sortzi ematen dizute altzairua. Tier 10 bakoitzeko jokatu behar duzu partidak edera, ez dakitzen bat puntu ematen dizute tiketak erosializateko kutsatxoak. Guk Yamato bakarrik daukagunez tiket hori ja erabili dugu. Baina ikatza eta bar lortu alizateko ongi dago. Gaina desen modutan ea zaitezka gauzatu horiek, batez ere altzairua. Zaiagoa dena bat. Hala, eskanen gutxe soltzia. Altzairua eta kredituak. Bueno, ezer baino gehiago bada. Zen amagirek. Gratzi barko gara. Zeure, bale... North Carolina dela tier bederatzikoa. Bueno, berdin da. Soilik errepikatzen ez dena da Azuma. Beste guztiak bai.
Jai horreti dago. Brindis. Bueno, Mormont. Vale, guazen. Zuk ere gara eman didazu. Tiro egitea, pizkanaka eta listo. ¿Dónde está el duco? A ver, rinda. Campaign. Joder, rolako itxasontzik ez dauka. Bueno, pizkanaka. Bueno, hemen pizkanaka. Hala ere. Iko dugu hau. Hobetariko bat. Oi, katza. Ongi.
Ikatz gehiago. Black Fridayko hirurak. Lehenengoa. Esperientzia librean. Bigarrena. Eta azkenengoa. Bueno. Ezer baino gehiago behintzat bat. Hau dira hornigaiak lortzeko. Itxasuntzi premiunak Atago eta Errusiarra hori bai eraiko ditu dela jokatzeko operazio normaletan eta besteak hemen. Ai. Tap kilometro. Iwami. Ez dute zer galtzen frogatzearren. Penetrazioari. Bentsat kanpaina honetan mota hauetako batea jugatu daitezke minarena eta lortu ahal izateko. Ja hurrengo kanpainan ikusi dudanez, ja jugatu behar da gizakien kontra. Hori nahikotxo falta zegoen.
Gaur uste du gainera dela tier 6-tik 8-tik aurrera, bere leitzat egu tier 6koak. Eta 6-koak operazioetan diru ateratzeko. Eta premiumak, nosak. Vale. Jende esatik azarretu da? Ez dakit. Mira punto básico. Vale. Saioa da. Bai. Joango gara aioarekin. Vale. Chapayev. Neptune, Charles Martel. Beste aioa egon beharko da, hortik gertu. Gauza da operazioena dirua ateratzeko etorkizunari garrantzitza izango da. Batez ere tier 10 eta 8 hor ja dituztela
Milioi pila bat, ia 20 milioi eta bar. Handa guaioa. Eta 0.000 puntena azkenean pizkanaka egitea lortzen duz. Gauza bat delako itsasontzia desblokeatzea eta beste gauza bat da itsasontzia erostea. Irazi dugu. North Carolina. Colorado Tier 7. Coloradorekin ez dakit zerekin egia esateko.
Vale. Ez benetan, no? Uran zer egiten zabiltza. Hor zaude. North Caroline. Hala. Pikutara.
Gero. Zera daila. Hey, kudu. Esan onantza sartuko zarela. Bueno. Torpedo nase oso jartzearren. Wow! A ver. Ez, batzutan ni hegazkintza zuntzak ez dut ulertzen. Zer hostia, sabes hor?
guretzat. Engine boost 始動。発電装置始動。煙幕展開完了。Hala. Tier 7. Atago. Jogate bestea tier 8koak. Entzat esperientzagatik, edo galdu. Bueno. Bueno, eskarrak ere zer izango. Eta gora erabilu dut denago. Estea. Gero gauzat frogatu nahi dut. Lortu du kapitain baten gauzatxo bat. Ea ni usten dudana egitea posiblea da. Bueno, eskolarekin, patxada handiarekin. Enemy force sighted on the horizon. Give them hell.
Enemy tin can. Ongi, ongi. Sighted. I'm sure you know what to do with it. Hola. Well done, son. Enemy cruiser destroyed. Who is great? We're great. Our team is taking the lead. Do not lower your guns! Victory is near! Do not lower your guns! Victory is near! Son, unexpected, but the torpedoes are in front of you! Gamba. Una ciudad de la arte. Do not lower your guns! Victory is near! Ciudadela. Cocharto. Berroita, hay que me apunto. Zuzeneko gauzak. Ja, zer modu zoren honetan hemen.
Bueno, gogorra izango da. Ah, ez dut begiratu. もし防衛戦の外周が突破されるようなことがあれば Partidonen ostean behar bada. 待機中です。 こちら基地司令部、支援船が第2砲台に接近中。 偵察情報を伝える。第2波による攻撃が開始された。各艦に次ぐ本格的な攻撃が始まる前に敵軍を殲滅し、空母が基地に戻るための進路を確保せよ。発煙装置始動。こちら基地司令部、支援船が第1砲台に到着した。砲台を修理中だ。煙幕展開完了。Congo.
Hau ez da heltzen. Hemendik dirik ere ez diogu egiten. Hau ba. Ez naut ikusi. Ezinezkoa da hori. Ea gelditzen dugun eraso hau bestela, etorriko da Yamato. Bueno, ez dela Musashi, ez dakizenok denok erragoa.状況を報告する。
敵の巡洋艦部隊が Hemendik desagertuko da. 味方空母を追撃中。 Galdu dugu akorasatua 本格攻撃が始まった。 Vladivostok. La ciudadela. おじゃると。戦場に火災を確認。発煙装置始動。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。煙幕展開完了。前方にバイ。Nagat. Acabé. Aurrera beldurri gabe. Jo. Berriraztu egin zait. Boten kontari garelatxo.
標に攻撃を集中せよ。 Ah, bueno. Zaitu gara gintzat 10.000 puntu egiten saiatzen. Da, konpentsatzen dara beste partida batzuetan. Bueno.警告、戦場に火災を確認。前方から魚雷接近。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。敵戦艦を撃沈。対応完了しました。自動航行に切り替えます。
egin nahi nuena. Experimentu moduan. Vale, ezin dut egin. Akatsuki. Ani Ayuwoki, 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 Ani. Wasemank. 各員の健闘を祈る。了解だ。敵を発見した。Epa.右舷に魚雷確認。右舷から魚雷接近。実践的に。Destruktorekin oso ongi ez naiz moldatzen.
敵を発見した。敵の潜水艦を発見。敵巡洋艦発見。戦場に火災を確認。左舷に魚雷確認。対応完了しました。実戦成功。敵巡洋艦撃沈しました。Bueno, libérense algo. Ryujo. Eskerrak agorazatuek konpontzen dutela hauekin egin dezakedan drama. 総員戦闘配置。待機中です。敵航空機を攻撃せよ。遠方に敵艦を確認。Una curva esperando.
雷接近。右舷から魚雷接近。右舷から魚雷接近。Torpedo que zut desere madarikatua. Torpedoak neuzkan hor potroak ikutzeko eta bar, baina ez. 我が軍が優勢になりました。対空砲員限界態勢に移行する。 Ja, tässä ei sortik. La gasoline. Benetan zero badadero. 対空砲員通常態勢に移行。前方に魚雷確認。 Apur bat berandu baina beno.